Una mesedez. Eskerrik asko. Etaren armagabetzerako egun garrantzitsua izan zen 2016ko abenduaren 16koa. Gizarte zibileko kide batzuk presta saldu zirelako Luzon, Errekartea baserrian armategiaren zati bat indargabetzeko. Polizia operazioa izan zen ordea. Inputatuek ia bi urteko debeku judiziala izan dute elkarrekin egoteko. Berriak lehen aliz elkartu ditu Michel Beroko Irigoin, Txetxe Berri, Beatriz Mol eta Estefan Etxegarai. Michel Bergoñan zen Luzoko bosgarrena, baina ia ziltzen. Kaixo, arratsaldeon eta eskerrik asko Martin Igualde forora etortzeagatik. Hori, bide hori gaur grabatutakoa da, Luzon bertan, Michel Bereko Irigoin, Joan Noel Etxegarri Txetx, Estefan Etxegarai eta Beatriz Mol. Baserrian daude, Luzoko baserrian, armagabetzeko saioa izan zen tokian, Errekartea baserrian. Eta, bueno, ba, jendaurrean bintzat, lehendabiziko aldiz gaur elkartu dira, hori bihar berria puntu eusen izango den bideo reportaje luzearen laburpen bat besterik ez da, azkar-azkar egindakoa. Eta, ba, gaur foroan elkartuko gara, foro honetan hausnarketa batzuk egingo dituzte ordukoak, gero euskal presoen ingurukoak, Ipar Euskal Herriko kultura politikoari buruzkoak eta burujabetzari buruzkoak ere bai batzuk, eta horren berri bihar berria paperean ere emango dugu. Michel Bereko Irigoin, gamartekoa, Irurogeita hamabian jaioa, Nafarroa berean, Euskal Herriko laborarien batasunean ibilitakoa, Euskal Herriko laborantza ganbaran 11 urtez lehendakari izandakoa, eta Luzoko ekintzailetakoa. Txetxe Berri, 1974an jaiotakoa, Donibane Garazin, demoetako eta abertzaren batasunetako kide horietan ibilitakoa, erakunde horietan ibilitakoa, mugimendu horietan ibilitakoa, Ipar Euskal Herriko elaren Manu Robles Arangiz Fundazioko arduraduna eta bizi mugimenduko kidea ere bai. Ia gaur elkartu ditugu eta, bueno, euskat hasieran lehendabiziko blokean Luzokoa gogoratuko dugu. Gaur egun, bueno, auzibidea irekita dago, Michel, esplikatu nola dagoen, udan kendu zizuen epaileak elkarrekin egoteko debekua, 2016tik arrendotik zenuten, nola dago auzibidea gaur bertan, jakin dugu Ortzaizeko epaiketaren epaia, zuena nola dago? Gabon guztieri. Lehenik itz bat nahi dut esan Michel Bergoñan, hor aipatu da duela bi urte, Luzoko ekintza hortan gurekin zen, gero galdu dugu, zendu da, baina momentu hauetan batez ere, ez da posible beraz ez gogoratzea eta alako sentimendu berezi bat izatea, berari esker ere baitira egin ahal izan direnak, bakoitzak egin zuen bere sektoreko aportazioa, bere pertsonalitatearen aportazioa eta oso importanta izan zen gara jartan momentu hartan Michel Bergoñan gurekin izatea, beraz gogoan atxikitzen dugu beti eguneroko gauzetan eta batez ere gai hori lotu punduetan. Beraz, galdetu didazu zertan giren, poliza operazioa izan zelarik, arrestatu ginituzten, arrestatuak izan gira 4 egunez, eta gero baldintza peka askatasuna izan dugu, baginituen baldintza batzu, muga ez pasatze, eta batez ere gu ez ginduen elgar ikusi behar, ez ginduen gurutzatu behar, kontrol judiziala hori zen.
Badakizue geroztik luso pasatu eta lau hilabete barne armagabetze osoa izan zela, egiaztatua lekukoek ilan eta guziak, bon, behar bada etorriko gira berriz horrarat, baina pentsatzen aldo zue, elgar ikusi ez dugu behar, edo behar dugu ez liak ikusi, eta armagabetzea behar da kudeatu, eta bon, bakitzak pentsatuko du zenbat komplikatu duen holako inposaketa batek. Beraz, pasatu gira duan den uda untan, pasatu gira judiaren aurrean, lurzoko gertakariaz geroztik ez ginen izanak, eta horren emaitza izan da kontrol judiziala kendu daukutela, beraz, orai alde hortarik libreago ibiltzen gira, libreago egiten gira, zortzi zaukuna atseman dugu, baina ez dakigu gure hauzia, noiz izanen den ere. Errana izan zauku dozira itxiko zela urte unen bukaeran, beraz orain, eta gero ikusiko, hauzia izango den edo ez. Guk erran diegu, nok du interesa hauzia egitea. Lurzoko afera behar balimada hauzitan ezari, behar da hauzitan ezari, geroztik izan diren guziak. Eta lurzokoa txarra izan bada, geroztik izan diren guziak txarrak dira, eta hori beharko da egan, hor gelditu gira ikusiko. Zuena baino urte tardi balenago Ortzaizeko operazioa izan zen, ura ere armagabetzearekin lotuta, gaur jakin dugu epaia, han, bueno, baziren bi etakide, eta gero hiru herritar, gizarte zibilekoak, hiru horiek ez dira kartzelan, ez dituzte kartzelan sartuko. Zuena kontuan hartuta pista bada, edo zer hausnarketa egiten duzu, Michel? Dependentzen du, ze aldetek zo egiten den. Zure gaitzez, ohitura delarik euskal gaietan gaztigo handia izatea. Gogor emaitea auzitegietan, eta hori izan da orai arteko historioa. Gogortasun hori ez ditzen delarik, pentsatzen alda, berri hobeagoa dela. Horren, alde hori, bada, egia da, gutxienez, espero zena, zen, iparaldeko hiru pertsonak ez zizten atxilotuak izan. Emaitzak hori konfirmatzen du, presondegia zurziarik ilan da. Beste bi pertsonak eta ko bi pertsonek gaztigua kartzela dute. Prokuradoreak eskatu beno gutxixago bainan ala ere kartzela. Orduan hori ere begiratzen ala gazikozo bezala, eskatu beno gutxiago da. Bainan ala ere kondena bat da. Eta hori hor da, hori nahian, ez ziren atentado baten preparatzen ari, ari ziren armagabetzearen preparatzen, bak egin zen ari ziren. Eta horreindik ez gira atera, edo ez dira atera, epaileak, eta justizia, akusazio kuadro horretarik ez dira atera. Ez ditu balin badute ere emaitza duela zumeiturte behar bada hogei urte izanen zen. Baina akusazioaren lemapean gelditzen da, akusazioaren kuadroan gelditzen da, eta beraz, orain dik, deskonektatu beharra da, eta beraz, hori ez da ona, eta hori hola izanen deno, gure urratxak zailak izanen dira. Gure urratxak pizuak izanen dira, bidea luzea behituko egiteko. Eta ikuspegi horretarik behar da atera, hori atzokoari begira egin diren azterketa dira. Behar dugu biharkoari, etorkizunari begira egin. Eta etorkizunak gidatu behar du beste jokamolde bat. Iñaki Erreta eta Xabier Goionetxea dira, zigorra, kartzela zigorra, zazpurtekoa jasurtenak, eta Teresa Lekunberri, Jeff Mateo eta Krasi Etxeber, ez dituztenak kartzelan sartuko. Txetx, bi urteia luzuko ekintzatik, horreko egandean betezen, bigarren urte horrena, zertarako behartzen luzu, blokeoa zegoelako, zertarako egin zenuten, egin zenutena?
Gauan eta hasteko entzinetik barkatu ez eta ez naiz bat etrebe eskalaz eta gaizki hitz egiten dut, baina saiatuko niz. Hala ere, be, zertarako sartu ginen hortan, be, ikusen genuen egoera ahun blokatua, duela bost urte jadanik etak utzi zuela definitiboki borroka armatua, eta gerozik zen bate ezer ideki, ez eliketaren bide bat ikusteko, pixkat nola kudeatzen ziren gatazkaren ondorio guziak. Eta ere adibidez ahmagabatze bezalako ahazo, oi nahizko ahazo bat, ere ez, konpontzeko ere ez, jendeak estatuak ezien prest main baten inguruan edo jartzea edo diskusione bat idekitzea. Eta bost urte batzatu ziren, gauza batzuk lahiak gertatu ziren, adibidez jarraipen, nazioarteko jarraipen batzordearen kide batzuk inkulpatuak izan ziren edo konbokatuak epaileen entzinean, eta guk hola ikusten genuen egoera, eta pentsatzen genuen, baina no, zenbat denbora hola segituko den, bost urte gehiago ironen zuenez galegiten genuen, eta pentsatzen genuen egoera hori bizigila injehoza zela, lehatzeko ahiskoak, ze gertatzen alzen ahma eta leher gailu guzi horiekin naturan, eta hor dian guk sentitzen genuen ardura bat zenta guk aspalditik eskatu genuen borroka armatua gelditzea. Eta ejanez geldituta gero idekiko dia bide eta perspektiba berri batzuk. Eta ezien idekitzen. Ordean gure ardura bezala hartu dugu afera hortan sartzea eta saiatzea gure laguntza ekartzea egoera desblokatzeko. Gau hartako xetasunak bihar izango dituzu eta duela urte bete ere liburu bat argitaratu genuen luzo izenekoa eta bueno, ba, norbaiteke erosio hartu nahi baduan dauka anatzean salgai. Bloke honekin bukatzeko, Michel, bukaerarako Frantziako estatua, Frantziako gobernuak jarrera erraztailea izan altzuen, Espainiaren aldean beste jarrera bat izan altzuen, bai. Gero kultura politikoa, zeta itzen dugu, horren ondorio da, gertatu zen guztia, baina jarrera pasibo erraztailea izan zuen. Bai, hori esaten alda, Luzoaren kudeak eta nola baita gu lauak aske ustea, eta gero armagabetzearen egun handi hori apililaren zortzia eta hori zelarik hori kudeatzeko momentuan hori kudeatzeko maneran egia da estatu frantsesak erakutsi duela nola baiteko kooperazioa ez dakit itz handiago da, baina gutxienez gauza batzu permititu ditu egiten eta hartu du autonomia bat Espainiari buruz, ez da dudarik. Orduan ez dakit zer erran nahi duen, dudarik gabe gertatu da, memento horietan gertatu dira postu nagusietan gertatu da pertsona inteligente batzu momentu hortan, eta hori ez da beti gertatzen, eta batzutan lotua da pertsoneri ere inteligentzia bat gertatu da, eta hori senditu da. Baina nire ustez Luzo abendoren 16a zen, biharamunean 17an Baionako manifestaldia, nire ustez gauza aldatu da biharamunean.
Baionako manifestaldia, hor zagon anistasuna. Iparaldean dugun urtez eta urtez eta urtez lantu den kultura transversala. Gaitasuna aldez berdinetako jendeak, autetxi diferenteak, korrente politiko diferenteak, beste gaietan katazkan direnak, beste gaietan ez ados direnak, normalden bezala demokrazia batean, baina olako gai bat, nagusi batzuen ingurian. Hori ikusi genuen lehenago ere Euskal Herriko Laborantzak Kamararen aurka izan zen auziarekilan, iparaldearen instituzioaren gaiarekilan ere ikusi dugu hori, eta egia da, ulu oso preparatu dugulaik, parioa apustu bat zen, ere agian urteak eta urteak lantu kultura politiko hori, transversalitate hori, anistasun hori, eta elkarren konfiantza hori funtzionatuko zuela. Eta hori funtzionatzen bazen, posible zela, ez da duen logiziel hori apurtzea. Hala. Eta beraz, hori gertatu da, beraz lan luze baten emaitza, emaitzetarik bat, hori gertatu da. Momentu berean, estado mailan hori ulertu duten pertsonak izan dira, eta nire ustez, ez da berba bakarrik hori, baina merkatu istudio bat egin dute, eta ikusi dute, zer irabazteko dugu hori eginez, eta zer irabazteko dugu hau eginez, eta zer dugu galtzeko, eta hola. Eta balantze hori eginda ere. Baina nire ustez, aski fite ikusi dute, aski fite tiratu ze konklusioak, eta Eginda. Historia, beste historia bat, hortarik abiatu da beste historia bat, eta ez dena bukatua. Baina beste historia batean gira, beste osto batean gira, Madrilekirako konexioa moztu da, edo arindu. Orduan, hala, ez da gauza mekanikoa, ez da gauza matematikoa, baina hola, egin dugun apustua, hola funtzionatuko zela, lortua izan da. Ondoren Euskal Presoen auziari heldu zenioten, etaren armagabetze egunean bertan esan zenuten. Puntu honetan, Michele egingo dizkio galdera, bera Ipar Euskal Herriko ordezkaritzako kidea delako. Michele, iazko apilaren 8an bertan esan zenuten, orain presoak, hau da, segida eman zenioten auziari. Etzen bukatzen, etaren armagabetzearekin. Eta berehala hasi zineten, Frantziako Justizia Ministerioarekin hizketan. Gero aipatuko dugu, nola esan zenuten joan den ostiralean, harremanak eta etenda daudela, zoen ustez, zergatik segida hori, eta zergatik berehala harremanetan sartze hori Justizia Ministerioarekin. Ez da autorik, dinamika batean sartua zira, mugimendu bat abiatua da, eta mugimendua gelditzen bada, ez dakizu, gero berriz abiatzeko indarra baduen, berdin da, luso gertatu eta lusoren indarra eta lusoren impactoa ezagutu eta etzen demora galtzekorik, eta segidan esan ginuen, eta txetxek eta nik eta denek esan ginuen, hori burura ino behar da eman. Estatuaren laguntzarekin, estatuaren aurka edo estatuaren isiltasunarekin, mena hori burura dio behar da eman. Ez da abiatura hautsi behar eta burura ino eman da, eta gero mugimendu horretan abiatura berian eta dinamika berian, energia berarekilan, behar da horretaraz izsegidan, bakea ez dela bortizkeria eza. Bortizkeria ezak eta borroka armatua gelditzea gauza beharrezkoa da eta bakea laguntzen du eta bakearen perspektibak urbiltzen ditu, baina bakea hori baino gehiago da. Eta nahi dugun herria hori baino gehiago da. Eta armagabetzea beraz behar da egin eta eginda. Eta gero erraitean dugu bakea da ere gatazkaren ondorioak mahi gehinan ezartzea. Armagabetzea eginda baldintzari gabe. Baldintzen garaia eta negoziazioen garaia pasatua zen, eta izan bazen emankorra etzen lugu zorik izanen. Hori pasatua zen. Beraz hor, bidea zen alde bakartasuna. Alde bakartasunaren indarrak zuen, eta du dena tiratzen. Beraz, hori da apostu bat ere, pentsatzea eta sinistea bakoitz baten urratsak, baten pausoak, bestearen pausoa eskatzen duela. Eta
bestearen pausua ez balimada etortzen, egina izan den pausuak balioa galtzen duela. Eta pauso bakoitza dela lotura egina den, aurrean egina den pausua konfirmatzen du, eta ondoko pausuari bidea irekitzen du. Eta pauso bakoitza da, bi pausuan lotura. Eta horregatik da, pauso egiten, hori ez da bakarrik olako eta hitz borobilak, errealitatean guk ez dugu eta hortako formakuntzarik eginik, nahi ikusten dugu, hola funtzionatzen dela, hola funtzionatzen da biziko beste sektoretan, eta beraz presoak, bai, horrei presoak, armagabetzea eginda, eta horrei presoak, eta bitimak, eta guziak. Orduan, hori da ere, eta disoluzioarek iran, gero etorriko da disoluzioa, eta disoluzioarek iran berdin da, eta disoluzioa etorri eta ere, haren gehiago erraiten dugu, armagabetzea eta disoluzioak bakea laguntzen dute, baina ez da bakea, ez da bukatua bidea. Eta guk nahi dugun herria, ez da osatua bakarrik nahi ez dugun gauzetaz, ez dugu nahi bortizkiriarik, ez dugu nahi borroka armata, eta ez da hori aski herri baten egiteko. Herria ez da bakarrik nahi ez dugun gauza. Herri bat da nahi dugun gauza. Ere. Ez da negatiboz definitzen herri bat. Herri bat definitzen da positiboz, definizio positibo bat. Eta hori da elkarbizitza. Elkarbizitzaren konzeptu hori. Elkarbizitza da elkar onartzea, elkar ezagutzea, elkar errespetatzea. Eta elkar hortan, badira bitimak, bitimak guziak, eta badira presoak. Eta horai dina da presoen momentua. Bide guzia ez da alde bakarrean egiten, estaduek behar dute sartu. Eta hori da gorko. Michel, armagabetzean, Frantziak jarrera tazitua, izan zuen, presoenean, zuekin mai bat, ofizialkin mai bat eratu du, bere aldetik eman zen, zagite, pauso bat ez, alde horretatik? Ba, pauso bat eman zen, eta ez dugu gaur egun, bon, egia da gaur egun erten dugu, afera hori blokatua ezakititze gokia den, baina zailtasunean da. Baina ez du horrek entzen egina izan dena. Eta egina izan denak ez duk entzen egitekoa dena. Orduan hori da, baina egina, importanta da egina izan dena. Alde batetik, elkarrizketa mai hori, sortu da, eta funtzionatu du, eta asumitua da. Lehen aldea da, historian lehen aldea da, Parisek ilan, ministeritzarek ilan, Euskal Herriko ordezkaritza bat, Euskal Herriko anistasuna ordezkatzen duen delegazio batek, diskutatzen duela, betidanik estatuak ukatu duen gai batetaz, zer ukatu du Euskal Herriko problema politikoa, ukatu du. Eta beraz, hori agertzen zuten alde guziak, ezin onartuak ziren. Beraz, maia sortu da. Bide hori bat egin dugu, adostu gira zointziren salbu ezpeneko neuriak, eta zerrenda eginda. DPS-ak, urbilketak, gaixoz direnak, askatasun baldintzak, hori denak zerrenda eginda, eta agenda bat ezagri da. Eta ministeritzak asumitu du, publikoki asumitu du, prentsa batzuen aurrean, bitimen elkartean aurrean, Espainiako justiziaren aurrean, egan du, ala egingo dugu. Orduan, hori guzia importanta da, eta gauza, paisaia aldatu da, panorama aldatu da. Duela urte bateko panorama, karzelen, presuen, sakabanatzea eta dispersioa, eta bada duela urteko argazkia, egungo argazkia ez da berdina. Baina ez da nahikoa, eta hor da horai problema, hor da koropiloa horai, eta koropilo hori behar dugu askatu. Datu batzuk emanez, iaz Parisen abenduaren 9an manifestazio izan zenean, lan emezan eta non marzanen 7 euskal preso zauden, eta orain 27 daude. Arrezkero, azkeneko urte betenetan DPS estatusak kendu diete, hau da, bereziki zaindutako presoak dira, Frantziaren zatoiek, eta bi kendu dira, baina gero baldintzapeko askatasunik ez da eman, preso gaxori dauenak ez dira askatu, azkeneko urte betenetan, emakumeak ez dituzte modulo batean, espetxe batean bildu, garregun 10 dira, zuek esan duzue, harremana etenda dagoela. Aldiz, Helen Dabok, Frantziako justiziako bigarrenak, kasu hau daramanak, esan du ez dagoela etenda. Badago edo ez dago.
Momentuz, gauzak diren bezala esateko, suspenditua dira. Orduan, hitzak esaten dira batzutan blokatua eten, ez. Suspenditua da, eta guk dugu esan, delegazioak du esan, bon, hor bada problema. Badu hilabeteak gauzak ez direla aurreratzen, lehenago atera ez diren argumentuak ateratzen dira egun, gau egun esaten dute, bon, badira profil batzu hurbiltzen aldirena, baina beste profilak ez dira beste profilak ez dira unkiko, eta hori hasieran esana genuen, hori esaten du, gure interlokutoreak, ez da olakorik, ez da baldintzari gabeko elkarrizketa bat zen, eta baldintzari gabe gure aldetik, baina bere aldetik ere. Eta erran behar da, diskusioak hasi direla, eta urbilketak eta urratxak egin direla, oraindik eta disolutua etzelarik egin dira. Eta hori etzen ezagia baldintza bezala. Lehenik izan da dira disoluzioa eta gero ikusiko dugu. Ez zen olako baldintzarik. Beraz, eta bestaldetik ere ez. Orduan, bai bazen agenda bat, lehenik eginen ditugu urgunenak, gaztigua gehiena betea dutenak, eta olako gauza, baina emek-emeki denak denendako balizan prozesua zen. Eta eskubideak ez dira zatitzen ere. Eta horrei, erten dugu ere, egin dena zer. Edo sobera da, edo ez aski. Bilan ez da horreka. Edo etzen egin behar politikoki eta ez dakit zer etzelakoen egin behar, baina egin behar bada, denentzat egin behar da. Eta beraz, hala, suspenditoa da, berriz bildu, berriz behar da aktibatu, jendarteak behar du aktibatu eta beste bideak ere behar ditugu aktibatu, berriz maia bildadin eta berriz ezar ditzagun maia gainen, ala zer nahi dugun eta emakumeen kasua etorriko da, prokuradoren papela ere, hor prokuradoreak jokatzen dute, oraindik atzoko egoeran bagine bezala, ez dute integratua egoera politiko berria. Ez dute integratua, orai ez dela gehiago lehenago ziren arriskoak kakotxen artean, eta berriz behar ditugu posizionatu. Ogoita marrute, iru preso bat ditugu, ogoita marrute hilabete bat zen buruan preso direla, goien kasua behar da egin, behar dute usteldu posendegian, ala ez, hori berriz behar dira posizionatu, eta berriz izango da. Nire ustez berriz, eta gure ustez berriz izango da. Eta guk, eta horrekin bukatuko dut, parkatu, benen guk erten aldugu, eta erran behar dugu, luhusoko aktorek, erran behar dugu, luhuso egin dugu, irriskoak hartu ditugu, ez dakigu, ez ginakien nola bukatuko zen. Bukatzen altzen, oso gaizki ere, ez ginakien. Luhuso egin dugu, luhuso irriskatu dugu, eta hori egin badugu, ez da orai garen lekuan gelditzeko. Eta guk badugu eksistentzia bat bururaino joiteko. Luhuso egin dugulakon eksistentzia hori badugu. Luhuso ez balitz egin ez dakigu gauk zer izanen zen. Armagabetza izanen otezen, disoluzioa izanen otezen, diskusio mai hori izanen otezen. Orduan, badugu ez bakarrik eskubidea, egin bidea, hor historio hori uzkali duen aktore bezala, badugu egin bidea, erraiteko guk ez dugu egin hori portan gelditzeko. Eta badugu egin bidea ere mail hortan entzunak izateko. Atalka jorratuz eta malden zehatzen aritzen bazara, dakizuna kontatuz, o ez kontatuz. Nola dago John Parot, Jack Snell eta Frederik Arambururen kasua? Hau da, 29 bat urte daramatzate preso, baldintzapeko askatasuna eskatzen duzue, nola dago hoien kasua, ze importantea da, alden zehatzen. Baldintzapeko askatasuna John Parotek bostaldiz eskatu du, bostaldiz errefusa, eta epaileak adostasuna eman duelarik prokuradoreak dei egin du, eta beraz ikusten da prokuradorearen funktzioa eta ardura. Beste biek orai prozeduran dira, zenta baldintzapeko askatasuna eskatzea prozedura komplikatu da, luzea da, zaila da, oso zaila da, psikologikoki eta guziak, eta beste Snell eta Arambur hori egiten ari dira, prozeduran dira.
eta bestalde hiruek uste dut galdea egina dute edo egiten ari dira, hori ere gauza komplikatua baita, bena deitzen dena itza eskapia dut horregoita mar urtetan komutazioa, bueno, eta bon, hala, orduan hor ere mementoan ez da beste baldintzapeko askatasunik eskatzen alduzue beste presoekiko, ba hiru laurden bete eta daudenen kasuan bai, bat dira, behinan ez dira sartuak. Emakumeetan modulurik iztago Montmartzan eta lan emezanen, okeraz banago. Horre ere berdu. Nun batu ditzakete, eskatzen aldezu zerbait, kartzara bat, bestea? Bai, hori ere mai gainean zen, eta berriz behar du etorri, baina prinsipioa, mai gainean zen prinsipioa, zen denak, ara ez dira horbiltzen al momentuan ez da lekurik, edo lekua ez da, leku egokirik Montmartzan edo lan emezanen, eta beraz, prinsipioa, mai gainean zen prinsipioa zen, guztiak presondegi baterat, ezartzea, bon, orduan diskusioa bazen, presondegi hau, ministeritzak proposatzen zuen bat, erra merdutana ere, hori oso importanta da, ministeritzarek ilan diren diskusioak dira ere presoen kolektiboarekin. Eta gauza hori ez da funtzionatzen al, bakarri ministeritza eta delegazioaren arte. Presoen kolektiboa, presoek behar dute partidan aktore izan. Eta ez da atera biderik, ez da biderik, ez da formularik presoek ez balin badira partaide. Eta ez balin badute onartzen eta proposatzen. Eta hori ministeritzak ere onartu du. Presoen kolektiboko botzere mailek ilan badira, regularki bilerak, erraiteko ala zertan giren, ala orain mahi gehinen diren gaiak, eta eiek ilan konpartitzeko eta ikusteko. Hori oso importanta da, eta ministeritzak hori onartua du. Orduan, hori ere alde batetik ofizialki ministeritzaren dako ez da kolektiborik, denak behar dute bakoitzak beren eskaerak, beren urratxak individualki egin, kasu individualak dira, baina badaki ere estatuak eta ministeritzak badaki ere kolektibo efikazitatea kolektibon dela. Eta kudeantza, ez dela posible kudeantzarik egitea kolektibo hori ez balin bada. Horrez, hirukotea da, eta preso diren emazten gaia, diskutatzen da ministeritza delegazioa, baina ere presoen kolektiboarekin lan. Eta hori oso importanta da. Oso importanta da politikoki, simbolikoki eta perspektibari buruz, importanta da. Erran dugu, presoak aktore behar dute izan. Bake prozesu baten aktore hori duela egin dugularik foroa duela urte bat presoen gaian, Irlandako adibideak, hori eman dauku ikusterat presoek behar dute izan ere partaide. Hala da. Beste galdera bat, gaia ustez humanoa izanik bakarrik, zergatik ez ditu gaixorik diren presoak askatu, Parisek. Armagabetza eta gero izan zen kasu bat, baina azkeneko urte honetan ez da inor askatu, ez zergatik. Horre ere behar dira prozedura bereziak aktibatu eta betiko logika horretan da, problema kolektiboki hartzen da, ministeritzak ere, baina gero hori deklinatzen delarik behar du beti bide individualerat pasatu, eskaera individuala egin, prozedura individuala eta horrein dik ez da egin. Egia da, egiteko denaren zerrenda, luzeago da, egina den zerrenda behino. Egia da. Orduan hori ere, dependitzen da, nola ikusten den. Armagabetzean, Parisek eman zuen pozo bat, Espainian peperen gobernuak trabatu egiten zuen, pozoenean gero azizien Paris, Madrid galdiri zegoen, orain beskasak dira, baina zerbait egiten ari da Madrid, aldiz Paris gelditu egin da, hori dena zer irakurketa egiten duzu? Batera joan nahi dutelako, oreka bat opatu nahi dutelako, besterik gabe kasualitate bat izan da... Bai.
Bon, ene iritzi personala emanen dut, nik ene ustez zubiaren erdian gelditu gira, afera horretan, momentukoz, eta enetzat, ene iritzi personaz, egoera aldatu da, hemen izan delarik gobernu berri bat. Azken gobernuarekin, frantses gobernu, oraingo gobernuak, hartu zuen autonomia bat eta idekit zuen bide propio bat. Eta iten zuen bere politiko propioa mail hortan. Eta enetzat egoera aldatu da, hemen, espanol estatuan, etorri delaik gobernu berri hori. Hor, bai, frantses gobernuaren izaera aldatu da, eta ikusi dugu gauza asidia blokatzen. Asidia blokatzen. Eta nik adibidez irakurri dut justiziaren ministroaren kabineteren buruaren deklarapenak dola guti edo atzo emango egunkari batean eta pixkat ahigarria atzeman ditut zenta hor publikoki erraten zuen bere politika baldin zatuko zituela biktimen kolektiboek. Eta nahualki, justizia ez da biktimen eskaera. Justizia badago biktimen eskaera, sentimendua eta biziki respektagarria dena, badia inkulpatuen defentsa, interesa eta bar, eta justizia horrek bat da. Horrek bat da, ez da alde batetik edo beste alde netik beste aldean ordezkari bat, da beste gauza bat. Eta ere, ahigarria atseman dudana, da berpersonak erraikia hola publikoki batzuk badute perfil politiko berrezi bat eta horiek ez dira urbitzen ahal. Presioen urbilketa ez da justoki ez du ezindu ukan horako kriterio politiko bat. Izaten alda presioen komportamendua, izaten alda bere justiziako egoera, ez balimada oinu epaitua edo hola, baina gero preso guztiak tratatu izan behar dira, bermoldez, eta ez balimadia lan lehozak. Presondegiko personalak ez diak kesatzen eta ez balimadute ezer gaiteko preso hoien gana. Zergatik, adibidez norbait, edo buruzagi izan delakoz, edo simbolikoki baduela zerbait ezakit iritzi publikoaren aurrean, eta preso horrek ez dugu urbilduko bere familiatik, bere etxetik, baina hau oso bitxea da, nola asumitzen alduten olako postura bat. Zenta preso batzuk urbildu izan dira, eta beste batzuk ez dute urbilduko, zenta horiek izan dira buruzagi, etaren buruzagiak edo ordezkatzen dute zerbait berezia politikoki ez da posible hola esplikatzea, hori ez da justizia eta ez da legeen aplikapena. Eta ordean, ene ustez, egoera bitxi batean gira momentu enten, eta justuki egoera bitxi hori desblokatzeko behar dugu behiro, indahak eman bat erraiki, eta horretako beste ahazoin bat zuen artian izanen da aurten urtahilaren amabian ez manifestaldi bat ez bakarrik Bilbon, baizik eta ere Baionan, eta horren midez justuki mesu batzuk frantses estatuari adieraziko ditugu, eta ene ustez, oain dugu
aztertu behar, zenolako egoeran giren, eta nola desblokeatuko dugu egoera hori, zenta badugu behiro blokaje bat, eta hori ere gainditu beharko dugu, pixkat ahamagabetzean egin dugun bezalan. Ematen du irizpideak bateratzen ari direla, izan ere aurrengo ostiralean zuek Baionan prentzarako eman zenuten egun berean Espainiak Valladolidera leku aldatu zuen uste Donostiarra dela Mikel Orbegozo, eta atzo Madrilgo ordezkaritza batekin hizketan ari ginela, gobernu ordezkaritza batekin komentatu zigun kasu hori, eta iragarri aurretik, erabakita iragarri aurretik ba biktimen elkartearekin elkartekin aipatu zutela kasua, eta haien oniritzea jaso eta gero kako txartena izango dugu gerturatu dutela. Badiruri irizpideak bateratzen ari direla Madrid eta Paris. Badago koinzidentzia bat. Bai, badago koinzidentzia bat, bai. Eta ez alde onerako. Madrilek ezartzen du ritmoa Pariseri, eta lehenago Parisek erraiten zuen guk gure ritmoa izango dugu, eta alba dugu hobe Paris Madrile mugi errazten bada. Orduan bai, hori da, orduan guk errandugu, French Henriko atunden ostiralean egin dugularik errandugu, hor koinzidentzia hori bere esplikazioa baduke, Espainian gobernua aldatzean, Frantziako ritmo aldatu da. Bon. Gure interlokutoreak egunkari bati eta atzo edo errandu, ez da hori lotua, horaia ipatutu txetxek, bitimen eskaerari lotua da, baina bat ala bestea biak grabe dira. Orduan, beharko da hori mugitu, eta beharko dira aktibatu hortara heltzeko bide guziak, eta jendarteak beharko du berriz aktibatu, eta gure transversalitateak hori oso importanta da, behar du senditu podereak Parisek eta Madrile behar dute ikusi, ez dela alderdi bat, ez dela alde bat, ez dela klan bat, ez dela presoen ordezkariak, dela jendarte osoa, dela transversalitatea, dela gizarte guzia, dela hor horren gibelean, eta bake eraikitzeko bidean dela, eta beti errana diren gauzak, errepikatu behar dira pedagogia, eta behar behar lehen gauza dela eskubide bat, derechoa errespetatzea, eskubidea da, lehenik. Eskubidea behar dira aplikatu, eta hori ez da ikuspegi bat hori, hori da obligazio bat. Beste asko gauzetan pentsatzen alda, bo ni ados niz edo ez niz ados edo maite dut edo zut maite, hori da inposatzen den gauza bat, inposatu behar den gauza bat eskubideak. Hortan gira momentuz. Etaren armagabetz, bai? No, zenta, bakatu, baina ene usaz biziki importanta da bizitzen duguna momentu enten. Ulertu behar da, gauza bat, da, borruk ahmatua amaitu tagero, ahmagabetzea egin tagero, disoluzionea iragan tagero, urbilketa ez da honu onargarria bi estatuen dako, baina, ez balima dute asumitzen olako egoera batian presoan urbiltzea, hori nola pentsatu presoak lortuko dituzteela askapenak edo balintzapeneko askapenak eta bar. Eta hori nolako perspektibak sortzen dituzte olako egin moldeak. Eskualegian, olako egoera batekin, azken presoak atatuko dira 2050 urtean. Baina, zen olako giroa, zen olako tentsioak, zen olako arriskoak hartzen dira, olako perspektiba bat eskainiz eskualegiari, eskualgizarteari. Nik ez zindut onartu hola. Eta hori, eta hola ez
Ez dugu, serioski, giazko bake bat, gero berri bat erraikiko erri hontan. Eta ordean ez da bakarrik presoen razoa hortan. Da, eskualerriaren geroa nola lortuko dugun, eta zen lortuko dugun geroa bezala, jokoan da afera hortan. Ordean, ene usaz, urbiketaren ahazoa eta bere blokatza biziki-biziki lagia atsematen dut, zenta perspektiba oso-oso txar bat eskaitzen digu. Etaren armagabetzerako tekla, takit, erabakigarria, baina bai, funtsezkoa izan zen luzo, preso nauzirako luzo bat behar dela esaten da, hoi nola? Beste ekintza konkretu bat izan zen, erraz irudikatzen dugu, bestea nolakoa imaginatzen duzu, nolakoa beharko litzateke, ze giltza estatu edute, kartzeletakoa, eta justiziakoa, eta hori... Kasu guzietan ez dugu guk definituko ez estrategia eta ez datorren gauza errabakiko jak, baina bai denak badugu ardura bat eta ikusi beharko dugu denen artean olako egoera bat nola desfokatzen aldugun. Eta bai nik janezake presoen luoso bat beharko genukela eta ze izaten alden ene usaz bai badia gauzak posibleak baina ez momentua eta ez lekoa olako hipotesiak aipatzeko, baina bai badia gauzak eiteko eta ene usaz bai estatuak badute giltza, baina ere gizarteak erragile guziak badugu giltza horren parte bat, eta hori gauza batzu posibidea bai egitea. Michel, zuk aurrekoan, ostiralean esan zenuen Baionan, elkarrizketa eta mobilizazioa ez daudela kontrajarriak, eta berebiziko garrantzia ematen zenion, datorren urtarrilaren 12ko manifestazioari. Horrek zezan nahi du, azkeneko urte honetan, elkarrizketan aritu zareten bitartean, mobilizazioa pixkat horre egon dela geldirik, nahiz da ezan kontrajarria, eginda ere. Zure ustez behar bezain beste mobilizatua Ipar Euskal Herria kasu honetan azkeneko urtebetean, edo, bueno, konfiantza bat izan du elkarrizketa mahi horretan? Bai, konfiantza izan da, eta konfiantza zen legea, eta diskrezioa ere zen legea, eskatua izan zaukuna eta onartu duguna. Baina horretarazi behar da, Parisen egin dugularik 2017ko abenduaren 9an manifa, 11.000 dende bildu delarik Parisen. Horreindik ez ziren presoen urbilketak eta egin diren urratxak ez ziren horreindik egina, gero dira egin. Egan nahi du, Pariseko manifa hori antolatua zela, elkarrizketa maia osatua zelarik. Zerrenda egina zelarik, agenda egina zelarik, eta eginda manifa. Eta guretako eta hori interlokutoreari ere erran diogu argiki, jende artearen mobilizazioa eta elkarrizketa maia ez dira elkarren aurka. Batek behar du bestia indartu, bat bestia gabe agortzen da, ikusten dugu. Manifestazioek ez badute zerbait aterabide ez dira emankorak, eta diskusio maiak ez balin badu jendartaren implikazioa eta indar jokoa, hori ere indar jokoa da, beste indar joko mota bat da, ez balin bada mobilizazioa, ez da emankorak, orduan gertatu den gauza beda, orain nahi dugu gertatadin. Urtarrilaren 12ko hortan. Egia da, anartean, posible da,
Posible da, eta hori, ez dakit, behar den mea kulparik egin, baina posible da, informazioa ez dena emateak, pentsarazi duela, denak ondo doatzi. Berririk ez delari, pentsatzen da berri onak direla. Eta momento batez, behar ginuen, behar bada, alerta bat piztulerago, ez dakit, hola da, guk, gu sartu gira joko batean, joko sensu honean, partida batean, baldintza batzu ziren, baldintza bakarrak ziren, konfiantza eta konfidenzialitatea, eta hortan egin dugu, eman ditu bere fruituak, eta gero gu kontrolatzen ez ditugu beste parametroengatik, gauzak aldatu dira, orduan ari gira, eta pentsatzen dut hemen ere, badirela nahiko gauzak eginik, baina ari gira duela urtea bezala, bilera lokalak antolatzen, informazioa maiteko, hitz egiteko, diskutatzeko, ateratzen dira gauza oso interesantak, gauza interesantak ateratzen dira, eta hortarik aterako da ere, biharko beste bidea, ipatzen zelarik behar da presion lugusua bat edo ezakitzer, hori guzitarik ateratzen da zerbait, orduan, bai, importanta da urtar hilaren amabia, bi aldetarik, bat kopuru aldetik, bestea anistasuna, behar dugu lortu aldugu mezin bat anistasuna, behar dugu berriz Pariseko irudia egin bai honan, guk iparaldan hori dugu helburu, zuek ere baduzu ezberen helburuak, eta behar dugu akseleratu, ez gira hor heldu urtero zeremonia baten egiterat, akseleratu behar da historioa, demora gure kontratua, demora gure kontratua, pasatzen diren urteak itotzen dute afera. Eta horrein belaunaldi berri bat etortzen da, ez duena ezagutu konpondu nahi dugun gatazka. Eta orduan, horrean behar da, bat dira beste desafioako. Gauz bat gehiago? Bajatu. Bon, haipatu dugu adibidez gizarte eta inbat erragilean eiteko ardurak eta posibilitateak, nik gehituko nuke instituzioak ere. Zenta guk iparalean kasuan bat dugu guain lehen instituzione bat, erri elkargoa, eskoalegiko erri elkargoa, eta instituzione honek eta bele lehen dakariak paper biziki aktibo bat atxigi dute afera horretan, eta elkargoaren lehen dakaria parte hartzen, lehen dakariak parte hartzen zuen gure delegazionean, hitz egiten zuen justiziaren ministroaren aurrean, eta biziki fermuki defenditu ditu gure aldarrikapenak eta gauzak. Eta horrek noski ukandu erragin biziki fuerte bat, eta ene usez hor egoera horretan, eta berriziki gobernu berri honen aurrean, ene usez egualdeko instituzioneak, gobernuek, badute podere bat. Zenta, dependitzen da, nun ezartzen duzu, presoen gaia, ikusi dugu, bere emengo diputatuek edo hola, posible dute, gitzagarriak izaita egoera batzuetan. Eta hor dian, zeiten den ere mailortan. Ene usez bizik importantara, eta ez da bakarrik presoen familiak edo eskual gizarteak edo erragile sozialak, baina denen behar jadugu afera horretan, gauzak irabazteko, zenta errepikatzen dut, ez da bakarrik presoen ahazua, ez da bakarrik bere zenideen ahazua, baizik eta gure populuen ahazu handi bat da, zenta hori ez bali madugu konpontzen edo desblokatzen perspektiba bizkitzak bat sortzen du gure eskolegia osoaren zat. Ipar Euskal Herrian Parisera opzionetaz hitz egiteko batera zoazte instituzioak, Etxegarai lehendakaria hor dela, hautetziak bizen du, diputatua da, zeu ere joaten zara, Anaiz Funuzaz ere joaten da, Bakebideako presidentea, modu bateratuan zabiltzate eta mobilizazioetan ere, bai, ikusiko dugu, hori gauza bera urtarrilaren 12an.
Aldiz, ego Euskal Herrian morizta gertatzen. Arrazoi batzuk, gako batzuk, bota itzazua. Laborantzan. Ez dugu konponduko hemen konpontzeko dagona eta baina guk ere ez pentsa badugu ez dakigu dena eta badugu ikasteko eta ikusteko eta tiratzeko egualdetik baina guk iparaldean orai arte funtzionatu dugu instituziorik gabe. Instituzioa eskatzen aspaldiko urteetan eta urteetan, leheni departamendoa, gero lugalde kolektibitatea, azkenean hiri elkargoa izan dugu, iparalde osoa hartzen duena. Beraz, guk ez dugu instituzioaren esperientziari, guk dugun esperientzia da instituzio eza hori asetzeko egin ditugun gauzak. Eta hartu ditugun iniziatibak, eta egin ditugun dinamikak, eta egin ditugun loturak. Eta instituzio eza, instituziorik ez izateak, obligatu gaitu, obligazio bat eman dauku, entzunak izateko, herri bezala, iparralde bezala entzunak izateko, antolatzea. Behar bada instituzio bat izan bagenu, delegatuko zen instituziari, eta zuen funtzioa da, eta guztiak ez dakit. Hor, utxa behar zen bete. Eta behar genuen, antolatu, behar ginduen gure artean, jende ezberdinen artean haman komuneko jaria tiratu, elgarren konfiantza eta bakoitzari urratxak egin arazi. Eta, hala, hola funtzionatu dugu. Eta hameste dugu ongi funtzionatu. Ez dugu gure burua ezeriko jarro, baina jamestet dugu ondo funtzionatu nun estatuaren ordezkariak esaten zigun eskatzen genuelarik instituzioa, esaten zigun, baina instituzio bat ez da beharrezkoa ondo funtzionatzeko. Zuek ematen duzue froga, instituziorik gabe funtzionatzen duzuela hobeto, instituzioa dutena baino gehiago. Horren, argumento hori ere itzuli dugu eta orai badugu instituzioa. Horren, gure esperientziak eta gure historiatik, behar badan, historia hortarik atera da, gaitasun hori, indar hori, eta altxor hori, zinez altxor bat da, egia da, behar da pentsatu, ala ere, orai presoak Pariseko manifarat deitzea eta mozioa, Euskal Elkargoak, gure instituzio berriak duela urte bete bere biltzar orokorrean presentatu zela eta aho batez bozkatua izan zela. Eta orai berriz eginen dela. Berda ikusi, holako gauza baten importantzia eta jendartearen identifikazioan eta loturan duen ondorioa. Eta orai, eta opiska bat, berba da baztertzen naiz gure gain zentraletik, behinan horre instituzioa dugularik, ez dugu galdu behar, lehenago ginuen aberastasuna, instituziorik ez genuen gara jartako aberastasuna, erna eta jendartearen implikazioa, jendartearen eskuartzea, jendartearen iniziatibak ez ditugu galdu behar. Eta horrei ez dugu erori behar eskema klasikoan, nun instituzioak eta jendartea berez diren, eta bakoitzea bestearen mesfidantzan, gutxienez. Gutxienez. Eta badut beldurra, pixka bat hori dela egoera, hemen, badut beldurra. Orduan guk, azteko, instituzioa dugu eta nahi dugu jendarte bat mobilizatua, aktiboa. Eta ez du bi urte oraindik instituzioa dugula eta ariketa sozial bat egin dugu, azken hilabeteotan, horrei bukatuko dena, zomait astede muruan bukatuko dena, audit bat, Euskal Hiri Elgunearen funtzionamenduari buruz, gobernantziari buruz, jendarteak zer dio, batera mugimenduak antolatu du hori. Oso importanta da, oso importanta da, orduan guk gure ahal txikiekin eta gure muga txikiekilan eta muga hundiekin eta zakit, egiten dugunak kusatzen albadin badu inguruko egialdeak. Bukatzen joateko, aritu zarete armagabetzeaz, euskal preso nauziaz, kultura politikoaz eta
mobilizazioaz, buru jabetza zeren nahiko nuke zerbait aipatu, zuek horri buruzko teoriak eta baitu zuen hitzaldiak ere emanda dauzkazue, eta gaur egun Euskal Herrian ere bada gai horren inguruko ba, ausnarketarik eta agendan dago eta Katalunian eta bar. Txetx, zu, bueno, esan, idatzita zaude, enbatan ere azkenako hilabete hauetan, bueno, ez dela itxoen behar, norberak eman behar duela pausoa, praktikak sortzen duela kontzientzia, ba, horri buruzko hiru bat minutun ausnarketatxo bat. Euskal Herriko Laborantza Ganbara den prozesua gorezten duzu, bere garaian Lizarra Garrazikoa, Euskal Elkargoa, hausnarketatxo bat, hiru bat minutu. Bai, gauza batzuk idatzi ditut, bai enbatan eta bai beste toki batzuetan, baina ez bake artisa uen gisa. Eta zenta, hor, bake artisa ua bezala itzeiten dut, eta alientziak ez dira berdinak, bakizu, preso bezalako gai bat entzina azteko, posible duzun eta behar duzun alientzia batzuk erraiki, eta ordean alientzia horien izenean itzeiten duzu. Adibidez, nik guk bakarti zauak iparaldean baditugu denetaik abertzaleak, eskoalegia baiekoak eta penmekoak, eta abertzale ez direnen artean eskuinekoak, zentristak, eskerrekoak, eta bar. Eta ordean nik bake artizau uaren izinean itzeiten dut, kuadro hortan. Ordean adidez ez naiz buru jabetasunaz itzeinen kuadro hortan. Zenta ez ia ber alientziak, ber eta nahi dut eta behar dut kuadro bakotsak respetatu. Hene usez, bainan gero bai esplikatzen nuena enbatan, hene usez badia metodologi batzuk, adibidez, laborantzagamaren dosiexan erraiki izan dena, edo ere, bake artizauen historioan gauz batzuk, badia hortik ikaspen batzuk ateatzeko, ere buru jabetasuneko prozesu batean, banan bo, hori beste egun bat batean pres nintzateke itzei, hortaz itzeitea, baina gaur nahiago dut eneko adroan gelditzea. Bai, badira espazio edo esparru bakotxa errespetatuz eta errespetatu behar da, orai egana izan den bezala, badira hala ere gauza batzua aman komunean. Gauza buru jabetzan, bake egintzan, eta aman komunean den dena, nire ustez, da bietan jendartea dela izan behar motora. Eta jendartean behar dela konfiantza egin, eta jendartea behar dela aktibatu. Eta bake egintzan nahi duguna, eta nik, eta guk, pentsatzen dut, herri bezala nahi duguna da, herri aktibo bat, herri solidario bat, eta aktibazio hori gure gainakzea, herriaren aferak gure aferak dira. Eta guk, aktore izatea, motorak izatea, instituzioak egero dira kuadroak, hori antolatzeko, hori ordezkatzeko, errepresentazioak, eta hori mekanika bada goian, baina mamia jendartea da, mamia jendartea da. Eta jendarteak du egiten garena orokorki. Jendarteak du egin behar. Bestea mekanika bada hori ordezkatzeko, antolatzeko, eta mekanika hori funtziona dadin. Baina motora, karrozeria da, nahi bat duzue instituzioa. Motora jendartea da. Bake gintzan ere hola da. Eta ez bada, hola ez da urratxik eginen. Eta buru jabetza, eta guk nahi duguna, buru jabetza ez dakit oso komplikatua da. Baina da jadanik egitea ahal duguna, behar duguna, gure lokaletik, gure ekonomietik, gure indarretik, gure lurretik, gure elikadura, gure energia, gure antolakuntza, gure erriko bizia, gure baliabideak, gure kultura, eta gure bakea, eta gure elgar bizitza. Hor, nonbait logika bera da.
ordurat eta iru minutu. Galderen txanda zabalduko dugu, bosta mar minutu. Mikroren bat badukazu hor, inork galderarekin nahi badu, nahiko zehatza, gero erantzuteko. Biztan da, hori parralden egin dezuela bide jaurtetakoa, hori orantzagan bara, enfin, aipatu dien hori danak, ezta? Eta hor don hori kultura politiko berri hori, badirudi, mamituta daola neurri baten behintzat. Oain, bene-benetan itzintzazue, egualdea hortan nola ikusten dezue? Bene-benetan, eh? Txetx, Zehatza galdera, eh? Zehatza galdera. Ez dakit, nik ez dut, ez da errez, nik ez dut, kanpoko iritziak ez dira beti oberenak, eta gukere kanpoko kontseiluak ez ditugu beti maite, ez dut ongi ikusten, eta ikusten dutana ez da beti ongi. Ez dakit, sobera, lehenago egan adut, ez dut, beldo naiz, nire analiza ez dantzit zuzena izan. Zenta hori da, kanpotik, beldo naiz orain dik, hemen sobera bakoitza bere kanalean dago, eta bere lasterketa egiten du bere kanalean, eta sobera vertikaltasun bada. Eta nire ustez, horizontalago, behar dira transversalagoak, behar lukete izan gauzek, ezakit. Baina, agian badira, hortarako urratxak ere, ez dakit, nik Donostiako manifa izan zelarik urriaren zenitzen ogoia, ez dakit, ogoian, baina entzut dut, inoiz izan ez den anistasun bat izan zela hor, bat ez ere sindikatuen aldetik, eta ez dakit nik hori entzut dut, eta izango dela ere urriaren edo urtahilaren amabian, eta bon, Baina, haitzineko gaierat etorriz, pentsatzen dut eta iduritzen zata, ala ere, instituzioa, hemen den instituzioa eta jendartearen artean, bada errika bat, nire ustez, eta mesfidantza bat eta kompetizio bat batzutan edo ez dakit. Ez ditut nik gauza guztiak ulertzen, zergatik instituzioa ez den gehiago implikatzen, baina ez dakit, ez dut sobera komplikatu da, hola bi hitzez emaiteko, ez dakit. Eneo auzoak badaki berba hobeki. Nik ezan dut, jadanik, ezan nahi nuena. Gabon eta mila esker, Michel eta Txest. Nik susmo bat sortu zait zuei entzutean. Zuk Michelek garrantzi handia eman diozu, bilerak hirukoitzak dituzutela Parisen ministeritza zuek gehi kolektiboak. Eta nire susmoa zera da, ez dela hirukoitza. Zer? Ez dira, ez dela hiru partaide bakarrik, baizik eta lau partaide, biktima elkarteak ere bai. Eta orduan nire galdera da, etenaldi hau, blokeo hau, suspensioa, ez alda izango, orain arte biktimako elkarteak betorik ez diotela jarri hurbilketa egin duten presoei, eta hemendik aurrera, ja beak, biktimak betoa jartzen duten beste hurbilketa batzuk egitea. Ulertu dira zu, ara ez?
ez nahi zigur, bukaera. Bukaera, ez. Orain blokeo garai batetan zabiltzazte, ez? Eta orduan blokeo horren arrazoia bat txestek erabili du Espainian kanbio gobernuko kanbioa izatea. Baina nire galdera da zehatzagoa ez alden biktima elkarteak gaur egun duten baldintzak jartzen baita ere Frantzian urbiltzeko eta orain arte urbiltu duten jendeari ez diotela betori jarri. Kubite eta holako elkartak jadanik astapen azpenean bildu ziren justiziako ministroarekin eta hori ez zen bilkurako jakiraganta gero urbiketak DPZ-en kentzeak eta bax iragan ziren ordean ez zuten impiditu holako urratsak ene usaz aldaketa duela guti iraganda eta iraganda hemen gobernu behi honek eta ene usaz badago guain urbiltasun bat Pariseko eta Madrileko gobernuen artean eta espanol estatuen gobernu honek erabakidu edo ez mugitzea edo guti mugitzea afera horretan, eta ene usaz, Pariseko gobernuak erabakidu, be horiek segitzen balima dute bere bidea, behar ba molestatuko dute Madrileko gobernua, eta, bon, ez dakit, nik ez dut ahapostua, baina horako gauza bat pastu da. Gero, noski, Madrileko gobernuak bereziki bai ene usaz biktimen elkartean erragina biktimen elkartean erragitzen dute balintzatzen dute bere politika eta mugatzen dute bere urratsak. Nik gehitu nahi nuke bi gauza. Leheno bai biktimak, biktima guziak nik ahunt errespetatzen ditut eta ulertzen dut gainat zenolako sentimenduak izaten alia haien artean, zenta ni ere bizki urbiletik ezagutu ditut persona batzuk biktimak izan direnak afera horretan. Eta bereziki galdu dut nik ne lagun oberena Benoa Pekazen zen iparaldeko irritar bat eta galek jail zuen izan da galen elburua zen errefuxatu bat eta ne laguna berro estatuan ari zen pote bat edaten eta bera jaila izan zen bon hemen galen ardura guziak kanpoan dira eta batzuk galindo, amedo eta bax ezakit hiru goi eta hamar urte presion degiaz kondenatu izan ziren eta ezakit lau urte egin dute eta hemen onartu izan da eta frantzese estatuan justiziako ministroak ez du sekulan txalatu hori pixkat biktimen ofensa bat bezala edo hola hemen historio bat itxi da eta inork gutienez estatu mailan edo hola txalatu du horako eta guain ez da posible imaginatzea urbilketa oso bat horukor bat, lehen urratz bat bezala gauza gero horukorki konpontzeko. Nik ezin dutu lehtu horako gauza bat eta ene usaz salagarria da. Eta hori erganai du badirela bi justiziak
eta bi biktimen motak egi honetan, eta ezin honak garria. Markatu minuto bat, baina gai hori importanta da, zenta bitimen gaia, ez dakit zure esaneti bitimen elkarte, batakigu bitimen elkarten aktibazioa badela, eta ez bali mada hori arrazoina gure interlokutorek esatea bitima dela, eta nahi du bitimak instrumentalizatzen dituela, ere berak egin nahi ez dituen urratsak justifikatzeko, eta hori ere politikoki ez da onargarri. Baina erran nahi dutana da, guretako, orai momentuaz presotaz ari gira, bake egintzako bidean orai presoen aldi izan behar baita, beste gauzak egin dira eta guziak. Baina bitimak beti, bitimak guziak, gure idatzitan, gure hitzetan, gure motivazioetan eta gure kezkan bitiman barne dira. Eta askotan batzuk erraiten dute, bitimetaz ez dira mintzatzen ere, ez dira ez dute itzik bitimentzat ez. Bitimak gure bidearen, gure lanaren, gure kezkaren erdi-erdian dira. Eta ez arrazoi estrategiko bat dako, erran ez, bon, presoetaz mintzatzeko behar da bitimetaz ere mintzatu, ez. Baitakigu bitimak direla, presoak bezala, elemento konstitutiboak, konfliktoren elemento konstitutiboak dira eta aterabidearen elemento konstitutiboak. Eta erran ditugun hitzak fuertea dira eta asumitzen ditugu bitimeri buruz, ez dela bitima onik edo bitima txarrik edo hierarkiarik batzu honak eta besteak ez dakitzer. Eta bitima guziak humanitate berekoak direla eta egin ditugu gauzak. Eta pentsatzen dugu bitimek ere, bat dira elkarteak, baina pentsatzen dugu eta espero dugu bitimek ere nahi dutela gaurko egoeratik atera gaitezen elkar bizitzara joiteko. Eta denek behar dute, denek behar dute. Atzoko bitimak edo atzoko presuek edo alde bateko edo besteko bitimak beharrezkoa dute transizio hori egitea. Transizio garai hori behar dugu lortu. Eta beraz, hori nahi non azpimarratu zen da gure arrazoin eta motivazio nagusietarik baita bitimen gaia. Bukatu beharra daukagu, ezkerrik asko Martin Ugalde Foroaren izenean, Beatriz Molleri, Estefan Etxegarairi, Txetx Etxegarairi, Michel Pedeko Irugendi, gogoan dugun dela ez Michel Borgoñan, ezkerrik asko zuei, biharko berrian artikuluak eta bideoak izan gutu zue, bai luzekoak eta bai furokoak, berriz ezkerrik asko eta urren arte liburu arrozi nahi duenak, hanbukaren daukagu.